Bai Aiaraldeko kontseiluak ditut eta baita Euskal Herriko Euskalgintzaren kontseiluarekin batera aurkeztu dugu Errenkudiaga Zoioko udalaren hizkuntza politiken eraginkortasuna aztertzen duen diagnostikoa. Bertan elkarlanean aritu gara bai udal langile eta euskara teknikariarekin eta behin diagnostikoa garatuta aurkezpen bat egin genuen osinburun herritarrekin parte hartzeko. Bertan ikusi genuen hizkuntzaren auzian interesa badagoela herrian, gauza asko ondo egiten direla, badagoela hizkuntza politika eraginkor bat udaletik bideratzen dena, baina era berean badaudela gabezia batzuk eta hor eragiteko beharrezkoa izango dela bai herritarren, bai Euskalgintzaren eta bai udalaren arteko elkarlana eta norabide horretan lanean jarraitzeko konpromisoa adierazi dugu. Diagnostiko hau oso lagungarria da guretzat, behintzat ikusteko zertan gabizten ondo eta zeintzen diren gabeziak, ezta? Eta udalaren apostua da benetan jarraitzea bide honetatik euskararen alde, baina bereziki kezkatuta dauz erabilera egaz, ezta? UEMan ere sartu ginen, hor ere aurrera pasu bat izan da, salto kualitatibo bat izan da, hori oso lagungarri da guretzat ere egitasmo ezberdinak aurrera eramateko eta udalaren aldetik konpromiso osoa zentzu horretan.